Kaixo lagunak, gaurkoan, Irati eta Salazar ibaiek milioika urtez ehundutako arroiletan barrena ibiliko gara. Irunberri aldera gatoz eta ez pentsa hainbat garai historikoetako aztarnak hemen ere aurkituko ditugunak. Aipatu dizuegu milioi bat urte atzera egingo dugula eta horretarako Natur Zentrora jotzea besterik ez duzue eta Euskal Herriko Nafarroako hegazti harraparien paradisuaren berri izan eta ondoren bertatik bertara ikusi. Edozein kasutan ikusten duzue, Erromatar garaiko zubia ere badugula, une honetan bertan gauden zubi eder hau, orain gutxi eraberritua eta Irunberrik berak bere baitan dauzkan gainerako sekretuak eta gaur egungo bizipenak. Gaurkoan, Nafarroako tren elektrikoaren historiaren berri gehiago izango dugu, izan ere, isotik ikusi ahal izango dugu Arbaiungo arroila, baina bizikletaz gaur Irunberrikoan barrena joango gara eta nahi duenak Deabruaren zubia alde batera utzita badu aukera joateko nora eta Zangotzara. Goazen lagunak! Irunberri aldera gatoz gaurkoan. Nafarroa ekialdean, Pirinio aurreko ibarretan, bada toki berezi bat. Iruñetik 41 kilometrora. Gorde xamarra egonarren oso bisitatua dena. Eta Nafarroan gertatu ohi denez, paisaia da horretarako arrazoi garrantzitsuenetako bat behintzat. Inguru honetan ordea ez duzu aurkituko basamorturik, edo pagadi ederrik, oso bestelako altxorra du ondo gordea. Jendea, Nafarroa ekialdera, Pirinioen magalean dagoen ingurune honetara erakartzen dutenak, bi arroila nagusi baitira. Irati eta Zaraitzu ibaiek milioika urtetan zizelkatutakoak. Hemen ditugu beraz, Ormatzar malkartxuz osatutako eremu ederrak, non beste animalia batzuen artean hegazti harrapari handiak bizi diren. Paradisua da eurentzat. Eta zer esan, gerturatzen garen ontzat ere bai. Espero zenuten alakorik? Ba, hauxe duzue, naturaren beste miraria Nafarroan. Esprontzedenez baina sonbilan bai, ablitasen ez zubietan bai, goizuetan bai, lodosan ezin, irurtzunen bai, kaparroson nahi. Urbasata handia beria, inaralar, menditatean elkartuko gara, alakili baian iberian, bururako eta paskatuko dira. Gaztelu berrin ez, duteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi, losarko zen ezin da ez tamainerun ere, altxosun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beria, inaralar, menditatean elkartuko gara, alakili baian iberian, buruak gorputa paskatuko dira. Lesakan bai, aineginez, zerri-zerri, altxeginez, euskaratik helduta oazen, arnazun Nafarro bat oinez, otxein lauaitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Lesakan bai, aieginez, herri-zerri, altxeginez, euskaratik helduta oazen, arnazun Nafarro bat oinez, otxein lauaitzetara ozen, abestu Nafarroa. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, eta zu? Ondo ere bai. Aizu, lehenengo galdera, bagoaz bizikletaz egitera ibilbidea, Arbaiungo arroila, oasi bat dela esan genezake, azaldu iguzu pixka bat zer den. Orain bagoazara, baina aurretiaz, behar bezala jakinaren gainean joateko. Vale, pues la foz de Arbayún, hace muchos millones de años, se encontraba un mar. En ese mar los seres vivos han ido descomponiéndose y esos fósiles han ido que la sedimentación del terreno pues vaya aumentando. ¿Qué pasa? Que con los pasos de los años del tiempo, el choque de las placas tectónicas, tanto de los Pirineos como de la península ibérica, chocaron entre sí
y formaron esas montañas que conocemos hoy en día. Aparte de todo eso, pues la fuerza del agua y del viento han ido haciendo como un recorrido entre esas montañas, entre esos bloques, y han formado pues, lo que sería la foz del Bayún y la foz del Lumbier. Ederki, eta bertara guazenean, azalpen zientifikoa eman diguzu, baina gaur egun dagoena zer da ikusiko duguna? Arroila, ura, Irati ibaia, El río Irati, el río Salazar. hori da, Salazar ibaia baita ere, eta fauna ere bai. Vale, también pues podemos encontrar en la foz del Lumbier todo el recorrido que hay, sería el antiguo recorrido del tren del Irati, de ahí su nombre del río Irati, y podemos observar pues, esos túneles que encontramos al principio y al final, que es por donde pasaba ese tren. La fauna que podemos encontrar, pues característica, vamos, principalmente serían los buitres leonados, que hay 240 ejemplares. Luego también tenemos 2 parejitas de quebrantahuesos, aunque es muy difícil encontrarlas, y luego también alimoches, algún búho y todo tipo de palomas y pájaros como el treparriscos y algunas así. Ederki, azken galdera, aholkurik ematen diguzu, bertako bidea egiteko? Ir con ganas, llevarte una botella de agua para estos días de calor y disfrutar del paisaje, que es muy bonito. Ederki, Álvaro, eskerrik asko, bagoaz. Gozatu eta ondo pasa. Aio, eskerrik asko, aio. Iturbero, Matadero, Barrio Chico, Abadía, Chocotico, Casas Viejas, Los Cambrales, Casas Viejas, Calle El Horno, el Gallarape, la Hermosa Azpea, la Hermosa Azpea, la Rochapea. Arroiletara jeitsi aurretik baina, Irunberriko kaleetan barrena garai historikoen aztarnak aurkituko ditugu. Trenak, hemen ere trenak hiriburua eta Irati zein Zangotzaldea lotzen baitzituen eta garai ezberdinen arrastoek beti irauten dute era batera edo bestera. Lehengo garaiak eta oraingoak. Zer diote gaurko egungo Irunberritarrek baina? Arroilen erakarmen gaitasunak inguruko garapenari jarri dio iparra? Akaso zalantzarik gabe bai, eta akaso abentura zale bat baina gehiagoren jaioterri ere bada Irunberri. Aiora, azer Aupa! sorpresa. Kaixo. Bistaz ezagutzen zaitut. Ez nuen espero hemen topatzea. Hemen ere lanean ere bazabiltza? Bai, hementxe natura enpresarekin, kanpalditan gabiltza, eta, bueno, berez, kanpaldi hauetako helburutako bat, ingurua ezagutzea, naturan elkar ezagutzea, hemengo zonaldeak beraiek ezagutz ditzaten, hori gure helburua, ez? Eta baditu, aberastasuna badaukago egia esan da. Bai. Lagundu iguzu pixka bat kokatzen zeia da, argibide batzuk eman dizkigute, interpretazio zentroan, ziur bat baina gehiago edo zein kasutan, arroila bakarraren bilare badatorrela eta akatsa, kokatu gaitzazu mesedez. Bi arroila, ibaiak ere ez dira berberak, kokatu, non gaude? Bale, bueno, oraintxe bertan, Irunberrin gaude, Irunberrin baditugu bi ibaia, ados, tortzen dira, Zeharaitzu ibaia eta Irati ibaia daukagu. Biak elkartzen dira arroiara, Irunberriko arroia sartu aurretik. Orduan, elkartzen dira biak eta biek Irati izena hartzen dute. Irati eta Zaraitzu, azkenean Irati izena hartzen dute. Ondoren, arroian sartzen dira Irunberriko arroia, baina ez da bakarra. Jendeak sautzen du Lumbier eta esaten diozu nongoa, zara galdetzen dizute eta de Lumbier, nirea.
joder, que tiene la foz, foz de Lumbier, eta, bai, osea, herria ezaguna da por foz de Lumbier, ez? Baina horretaz aparte ere badago Arbaiungo arroia. Bai, hemendik 10 kilometrotara, beraz, kotxez 15 minututan edo iristen algara, eta behatoki oso polita dauka, gero San Kiriko da ibilbide bat, egiten dena Isoko portutik, ordu erditxoko ibialditxo bat, eta hortik ere bista polita ditugu. Beraz, aipatu dizkiguzu, txoko interesgarri batzuk, zure gogokoena edo ez dakit, bereziki zuretzako baduena, garrantzi berezia? Bi ditut, esanen dizkizut, biak. Bata da nire aitak duen hortua edo baratza, Irati ibaiko horre, esto badago, ertzean, eskerrik asko, hortxe dago, eta hori gustokoena da, berezia da, itarena delako. Eta beste bat, Irunberri arroiatik sartzen bagara oinez, bertatik Iratiko trena pasatzen zena, justu lehenengo tunela pasa eta eskubira badago jeitxeratxo bat, ibai ertzera jeisten dena, hori ondartza egiten diogu, harriz beteta dago, eta hori ere txoko polita da. Askotan joaten naiz, eta irakurtzen jartzen naiz, eta bertala saitzera joaten naiz. Ederki, azken aholkurik? Eta horretaz aparte badaudela hainbat eta hainbat ibilbide, mendira igotzeko, Arangoiti mendiare badaukagu, beraz, mendia eta ibaia inguruak ere ezazteko, ez da? Bai. Ederki, bagoaz, eskerrik asko. Ondo ibili, aio! Irunberri Lumbier, urdin gorri, gorri urden, iguzki largiaren argiz, xarmandarri garri hori. Irunberri Lumbier, urdin gorri, gorri urden, iguzki largiaren argiz. Abenturazaleak eta naturzaleak zalantzari gabe inguru hauek benetan ederrak dira eta paradisu. Paradisu bertaratzen garenontzako eta paradisu mendeetan eta belaunaldiz belaunaldi bertan bizitakoentzako. Arnasgunea bertako hegaztientzako eta bertako jendearentzako. Irunberriko arroila bisitatzea oso erraza da, baina argi ze ez da arroila bakarra, baten batek 4 ere badirela azalduko dizue. Baina Arbaiungo arroila ez dugu ahaztuko. Bertan duzuen nahi izan ezkero, Isoko begiralekua eta bertatik arroilaren gainaldea ikusteko aukera paregabea izango duzue. Benetan diogu, ingurune hau ederra, baina are ederragoa dela. Kaixo! Kaixo! Barkatu! Epa, bai? Bertakoa zara? Bai, bueno, tabarkoa naiz, baina Ilunberrin bizi naiz, bai. Ni ekine? Ana. Urte askotarako. Berdin. Inguru honetan ikusten dut ondo preparatuta zatozela, inguruak ezagutzen dituzu? Bai, Ilunberriko arroia eta inguruak, bai, eta mendiak ere, bai, dena. Inguru hauetan, egia da, askok pentsatzen dutela arroila bakarra dagoela gainera, bai. Baina ez dago bakarra. Orain Irunberriko arroilan gaude, begi biztan duguna, baina... Eta gero Arbaiun arroia. Dagoela Erromantzadon, baina alde bat, bueno, berez Arbaiungo iturria Irunberrikoa da ere. Beraz, esan dezakegu, bai, Irunberri 2 arroia dituela. Arroilak, zuen izaera ere, nolabait ezaugarritzen du, ez? Bai, gainera, bueno, bere garaian, etortzen ginen ona bainatzera. Etortzen ginen askota, bueno, eta paseoak ematera, eta zen, bai, eta txerrindulez ibiltzea. Gainera ni Zangotzan ere bizi izan naiz, eta Zangotzatik ona ere etortzen ginen. Arroiara, bainatzera, ibilbide hau oso polita da, egiteko txerrindularekin edo oinez.
Pentsatzen dut, ibilbide hau egiteko tunelak honezkero hemen dugu bat, alboan ez da. Bai. Ez zela izango bide berdearentzako, aurretiaz beste funtzio bat izango zen, ez da? Tren irati, egin zutenean trenbidea, hori izan zen 20. mendearen hasieran. Uste du tren irati jarri zela martxan 1911. Eta egon zen martxan zen peninsulako lehenengo tren elektrikoa. Pentsa. Eta, claro, izan zen hori herrirako nire ama, nire ama bai dela zela Irunberrikoa, eta bai kontatzen zigula izan zela hori herrirako, eta gero kontatzen zuten ere, herriko festak, Irunberriko festak hasten ziren, trenean, etortzen zirenean gaiteroak, orduan hasten ziren Irunberriko festak. Esan dezakegu, garairako oso aurreratutako hirigunea ere bazela, ez da? Irunberri. Bai. Ze funtzio zuen gaiteroak festetara ekartzeaz haratago, ze funtzio zuen trenak? Trena batez ere, jendea eramatea Iruñatik Zangotxaraino, uste dut bidaia iraunten zuela 2 ordu eta erdi, pentsa, Iruñatik Zangotxara. Ederki, zurekin joateko aukera emango diguzu? Guazen ba. Ez dugu elektrikorik, baina ez da beharrezkoa, dena da laua. Ederki, guazen ba, guazen! Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek egin zaitu. Eguzkiari ulukaot eta guztia posible dela, noiztik duzu estarrian, itzazoaren zabela, iraganeko ezaldiz, gero alzari bazara, lekuz kanpo daude zure, ahots borden koordenala. Hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek egin zaitu ahots ahol, eguzkiari
Irunberriko arroila bisitatzea oso erraza dela badiogu, benetan erraza delako da. Ibil zaitezkete oinez pasioan, egin dezakezue osorik, edota bizikletaz noski, geuk bezalaxe, edota aurrekin batera, edota baita gurpildun aulkian ere. Erraztasun guztiak dituzue, natur inguru eta freskotasun honetaz gozatu ahal izateko. Ez duzu aitzakiarik, familia osoa etortzen ahal da Txangora. Irati bide berdea zelaia da, laua, eta aizue, Iruña eta Zangotza lotzen zituen tren elektrikoaren lehenengo bide hark badu xarma berezi bat. 6 kilometro pasatxo, ibai bazterrean une oro, eta arkaitzetan zulatutako 2 igarobide garrantzitsu. Argi baina, igarobide horiek atzean utzita, halako pista lehor bat ere izango duzuelako zain, baina horren aurretik, ibilbidearen nolabaiteko amaiera izanez, Deabruaren zubiaren ondoa duzue. Zubia eroria da. Antza frantsesek independentzia gerran suntxitua. Elezaharraren arabera, Deabruaren laguntzaz eraiki omen zuten. Nola aurrera egin, erantzunik ez bada. Nola atera utxisteko arma, esku artean, dudanean. Kateak dira, izkordeziak, buruko deaduek esandakoak. Oiukatu nahi direk, biderraietatik, ez dutela ezer gehiago suntsitzen. Zauri gardenak azaltzen dira. Nola aurkitu astorik ez bada. Nola sendatu zaria gutxinaka. Sakonagoa biakatzean. Kateak dira, izkordeziak, buruko deaduek esandakoak. Oiukatu nahi diek, biderraietatik, ez dutela ezer gehiago. Zauri gardenak azaltzen dira. Nola aurkitu astorik ez bada. Nola sendatu zaria gutxinaka. Sakonagoa biakatzean. Kateak dira, izkordeziak, buruko deaduek esandakoak.
Idako zubi erromaniko eraberritu honetatik esango dizuegu gaurkoan adio, baina zer esan, milioi urte batzuk atzera egiteko aukera izan dugula arroiletan barrena, eta horretan lekukotza hegaztiek eurek dakarkigutena. Arrano beltzak, ontzak, saiarreak eta zenbat hegazti gehiago euren paradisuan barrena. Geu ere alaxe ibili gara, ez dizuegu ukatuko, eta tira, gaurko paradisu honetara etortzeko gonbitea, eta zer esan, Irati eta Salazar ibaiek urtetan zehar zizelkatutako inguru eder hau benetan altxorra dugula, eta zainduta berau ezagutzeko aukera ez dela ez inondik galtzekoa. Irunberrira zatozte, natur zentrotik igaro, eta ondoren oinez zein bizikletaz, zoazte arroilera. Bertan baduzue freskatzeko aukera, eta hegaztiez gozatzekoa, historiarekin batera izan ere, etzenez alperrik igaro, Iratiko tren berezi hau, tren elektrikoa, garaibateko Nafarroa ondotxo komunikatu zuena. Beste bat arte, adio lagunak!